Hizkuntza eskubideen behatokiaren 2019 urteari dagokion txostena, egoera berezian aurkeztea tokatzen zaigu aurten. Tamalez, egun bizi dugun egoeran, hizkuntza eskubideen urraketak ere gure egunerokotasun honen parte bilakatu dira. Eta horrek, bi gaia azalarazten dizkigu. Batetik, orain arte egon diren hutsune eta neurri ez egokiek, oraingoa bezalako egoeretan urraketen larritzea eragin dutela. Bestetik, egun hauetako goraberek, herritarren eskubideekiko kontzientzia areagotu eta jendarte berdinzaleago bat eraikitzeko balio beharko luketela. Osasun krisi honek beraz aurretik zeuden hainbat arazo eta auzi begibistan utzi ditu. 2019an jaso genituen herritarrek pairatutako kasuek argi erakusten diguten bezala. Batik bat, eremu publiko zein pribatuko hizkuntza eskubideen urraketek neurri eta konpromiso sendoak behar dituzte. Herritarren babesa eta zerbitzuaren kalitatea areagotzea eragingo duten neurriak. Izan ere, 2019ko txosten honek hutsuneak non zeuden eta dauden erakusten digu. Jendartearen zaintza, segurtasuna, zerbitzu publikoak eta osasunarekin lotutako urraketak nabarmendu ziren aurreko urtean ere. Beraz, alor hauetan hizkuntza eskubideen erabateko integrazioa errotik oratu beharreko gaia da. Europako Kontseiluko aditu taldearen ebaluazioak ere besteak beste hutsune horiek nabarmendu zituen. Eta horiekin lotutako eskari zehatz bat egin die estatuei. Alarma egoeran ere, administrazioek herritarrekiko jakinarazpen, mezu eta informazio orotan tokiko hizkuntzak erabiltzea, jendartearen ongizatea bermatzeko ezinbestekoak.